Unibertsoaren sorrera. Big Bang edo eztanda handia. Dakizun bezala, unibertsoaren sorrerari buruzko teoria ugari daude, baina denen artean onartuena, eztanda handia edo Big Bang izeneko batak gaur egun. Teoria horren arabera, unibertsoko materia guztia gune bakar batean bilduta zegoen. Duela 15.000 milioi urte inguru eztanda egin zuen, eta materia hori unibertsoan zehar zabaldu eta sakabanatu zen. Espazioan sakabanatutako materia zati horiek biltzen joan ziren pixkanaka, eta galaxiak, izarrak eta planetak osatu zituzten. Zientzialariek diotenez, unibertsoa zabaltzen edo hedatzen ari da oraindik ere. Izarrak eta galaxiak. Unibertsoko gorputz guztiak berdinak aldira. Azter dezagun gaia. Izarrak adibidez, berezko argia duten astroak dira eta bi gasez osaturik daude gehienak, hidrogenoz eta helioz. Gas horiek erreakzio nuklearrak sortzen dituzte euren artean, eta hoien ondorioz sortzen da beroa eta argia. Horregatik esaten da izarrak berezko argia duten astroak direla. Gauez zeruari begiratu eta ikusten ditugun izarrak hortxe bertan daudela dirudien arren, euren arteko distantziak oso handiak dira, eta gugandik oso urrun daude. Hain dira handiak, gure planetan distantziak neurtzeko erabiltzen ditugun unitateek, metroak eta kilometroak adibidez ez dute balio. Unibertsoko distantziak neurtzeko unitate berezi bat erabiltzen da, argi urtea. Eta zeure buruari galdetuko diozu, zer da argi urtea? Galdera horri erantzuteko irudimen handia beharko duzu, ikaragarria. Adi entzun zazu, prest? Argi urtea hauxe da. Argiak urtebetean espazioan egiten duen distantzia. Baina ze esan nahi du horrek? Begira, argiak gutxi gora bera, 300.000 kilometro egiten ditu segundoan. Abiadura hori dauka bai, 300.000 kilometro segundoko. Horrela bada, 2 segundoan zenbat kilometro egingo lituzke. Eta ordubetean, eta egunean, eta zenbat kilometro egingo lituzke urtebetean. Hau da, zenbat kilometro dira argi urte bat? Ikusi duzun zifra egiazkoa dela ziurtatzeko, hartzazu denbora pixka bat, kalkulagailua eta egin itzazu kalkuluak. Zaila da irudikatzea ez da? Ba, guk ikusten ditugun hainbat izar, gugandik argi urte askotara daude. Eguzkia ere izar bat da, eta gugandik gertuen dagoen izarra denez, gure izarra dela esaten dugu. Haren beroari eta argiari esker bizigaraku gizakiok lur planetan. Eguzkiaren barnealdean, 15 milioi gradu zentigradu inguruko temperatura dago, eta kanpoaldean 6.000 gradu zentigradu ingurukoa. Pentsazazu eguzkia gertuago izango bagenu, ze gertatuko litzatekeen gure planetan. Gure planetatik 150 milioi kilometrora dago gutxi gora bera. Hala ere, beste izar batzuekin alderatzen badugu, gertu xamar daukagula esan daiteke. Galaxiak berriz, izar multzo erraldoiak dira. Milaka milioi izar bilditzaketen multzoak, eta unibertsoan bilioika galaxia daude. Gure planeta lurra eta gure izarra eguzkia, galaxia baten zati txiki bat besterik ez dira. Esnebidea du izena galaxia horrek, eta gure galaxia dela esaten dugu. Irudi honetan ikus dezakezun bezala, galaxia guztiak ez dira berdinak ez neurriz, ez eta formaz ere. Galaxietako izarrak espazioan era batera edo bestera kokatuta eta multzokatuta egon litezke, eta ondorioz, galaxiek ere itxura bat edo bestea har dezakete. Galaxia guztiak 4 multzotan sailkatzen dira itxurari dagokionez. Galaxiak iribilak, barradunak, irregularrak eta eliptikoak. Esnebidea galaxiak iribila da. Unibertsoan dauden ia galaxien erdiak bezala. Disko baten antza du, besoak espiralean dituen eta biraka dabilen disko baten antza hain zuzen. Esnebidearen besoietako batean dago eguzkia. Eguzki sistema. Esan dugun bezala, esnebidea izeneko galaxiaren besoetako batean dago gure sistema. Sistema hori, galaxiarekin alderatuz gero, oso txikia da, baina guretzat, gizakiontzat,
ikaragarri handia izaten jarraitzen du. Eguzki sistema bere izenak dioen bezala, eguzkiaren inguruan sortu zen sistema da, planetaz eta beste gorputz espazialez osatua. Uste denez, duela 4.600 milioi urte sortu zen, eta beraz, unibertsoa baino gaztetxoagoa dela esan daiteke. Sistema horrek garrantzi handia dauka guretzat. Lurra, hain zuzen gu bizigaren planeta, sistema horren zati delako. Eguzkia da sistema horren erdigunea, sistema horren izarra. Gas bero-beroa duen bola birakaria da, ia osorik hidrogenoz eta helioz osatua. Energia kopuru izugarriak sortzen ditu. Energia hori norabide guztietara askatzen du, eta argia eta beroa zabaltzen ditu. Gravitatea dela eta izar horren inguruan dabiltza biraka 8 planeta eta berdin hoien sateliteak, asteroideak, kometak, meteoritoak eta planeta arteko gas eta hautsak. Eta zer dira planetak? Planetak izar baten inguruan orbitak eginez dabiltzan objektu handiak dira. Harrizkoak, metalezkoak, likidoak edo gasezkoak izan daitezke. Edo guztien nahasketaren ondorioz sortuak. Planetek ez dute berezko argirik, eta izarren argia islatzen dute. Eguzki sisteman 8 planeta daude. Eguzkiarekiko duten kokapenaren arabera, 2 taldetan sailkatzen ditugu. Barne planetak dira batzuk, Merkurio, Artizarra, Lurra eta Marte. Eta kanpo planetak besteak, Jupiter, Saturno, Urano eta Neptuno. Barne planetak txikiagoak eta trinkoagoak dira, eta oro har burdinaz eta arrokaz osaturik daude. Kanpo planetak berriz, handiagoak dira eta gasez eta izotzez osaturik daude.